Hartu egiten dugu bakarrik behar duguna. Janari guztia ondo garbitzen dugu erabili baino lehen, eta elaborazioarekin hasten gara. Saiatzen gara gehiegi ez xahutzen. Kantitateak ondo neurtuta egon behar dira. Erabiltzen ez dena, hozkailu solidarioan gordetzen da behar duenak hartzeko. Eta soberakinak konpostara gure hortua kultibatzeko. Bazenekien munduan 900.000 pertsona goze direla? Eta 1.000.000 pertsona gehi jaten dutela? Elikagaiak xahutzaren kostu ekonomikoa 750 milioi eurotakoa dela? Sortzen ditugun hondakinekin herrialde bat elika daitekela? Gainera ingurugiroan inpaktu handia duela? Guztiok gara aldaketaren parte hartzaileak.